Basque Culinary Center segurazki izango da Euskadin dauden goi mailako ikastetxe edo fakultateen artean kanpoko atzerriko ikasle gehien daukan zentroa. 35 nazionalidadeko ikasleak dituztean. Bueno, Basque Culinary Centerrek zabaldu du Donostian GOE da zentro bat, ikerketarako eta berrikuntzarako erabiliko dutena eta baita goi mailako prestakuntzarako. Honela, zabalduko dute daukaten eskaintza eta segurazki erakarriko dituzte are kanpotik ikasle gehiago, ez? Bueno, astelehenean izan ginenan horko GOE zentro horretako inaugurazioan. Asteazkenean, zientziaren ebaluaziorako irizpideen irakurketa kritikoa egiteko foro bat sortu zen, hau ere bai Donostian, sailak sortu zuen, eta goizean izan genuen horretarako bilera bat, oso interesgarria. 6 hilabetetan zehar egongo dira lanean, eta 6 hilabete horien ostean ondorio interesgarriak emango dizkigute. Egun berean, 1000 kuantikoa inauguratu genuen, edo 1000 kuantikoaren erakusketari hasiera eman genion. 1000 kuantikoa Ibaetako kampusean dauden fakultate eta ikerketa zentroak batzen ditu, zeintzu zentro, hain zuzen ere zientzia eta teknologia kuantikoetan lan egiten duten zentroak. Ibilbide baten bitartez, konekta daitezke zentro guzti horiek, eta bizitatu daitezke eta horrela ezagutu daiteke zentro horietan egiten dena. Ostegun, arratsaldean, Gasteizko ingeniaritza eskolako ikasleen graduazio, ikasle horien graduazio ekitaldean izan ginen, diplomak ematen oso zeremonia hunkigarria, eta bertan ikusi genuen noraino iristen den eskolako ahalmena prestakuntzaren ikuspuntutik. Eta hori izan da aste honek eman duena.